Kaixo, Maider naiz berriro, eta orain beste koreografia bat aurkeztuko dizuet, bai, koreografia hau pasadan urtean elkarte batekin egin nuen lan, bai, Agar delako elkartearekin, bai, eta elkarte honek egiten duena da, ba, nolabait, enfermedade eta gaixotasun erreumatikoen informazioa eskaini eta pertsona hauei lagundu egiten die, ez? Eta bideo hau edo koreografia hau, ba, nik nire kide batzuekin antolatu nuen, nolabait, ba, gaixotasun hauei, ba, garrantzia emateko, bai? Eta zuekin partekatuko dut, bai? Zuek ere hau ikasi ahal izateko, eta nirekin dantzatu ahal izateko, bai? Beraz, aurrera, bai? Everybody needs a little bit of loving, yeah. Everybody needs a little bit of pain. Everybody needs a little bit of something. We all feel the rain, 'cause we're all the same. No someone. Esta es la bandera que por siempre seguiré. Fuerte y nada de mila esker, eta egin dezagun guztiok ere gaixotasun hauek nolabait behar duten garrantzia edukitzea, bai? Eskerrik asko!